Sarreran aipatu moduan, albiste honekin gatoz izan be, apirilaren 10ean osterare Arrasate udalatx. Lasterketa antolatuko dute Mondraitzeko lagunek eta bertako taldeko antolatzaile taldeko kidetako bat. Ganix, Lasa daukat gaur neurekin, atzaldeon edo gabonen eskero, Ganix, ongi etorri. Gabon. Bueno, horixe albiste ona, 2 urteko utzunearen, edo etenaren ostian, Arrasate udalatx bueltan dala. Bai, bueltan eta injar berrituta esango dut, etena, lehena... Alabearrez, ez da, hola... Bai, ala suertatu zen, gainera, holan notifikatzen dugu bezala, ez, dorsaldanak agortuta, lasterketan beran atarian izan zen, martxoan, eta... Bai, ze martxoaren 13an sartu bagintuzten danok etxian, apirila hasieran zen lasterketia edo. Hori da. Eta ja ordurako, prestaketa lan ondixenak ja oso horreratuta, eta jakina da, ez, ostian zer etorri zen. Eta aurreko urtean, inguruan beste halako lasterketa batzuk, eta urtean zehar egon dien arnaz gune horreitan edo ekintza batzuk indie, GUGB gogotxuk ingo zen, baina azkenean modalidade virtualetik edo jokinun, beste lasterketa eta ekintza asko bezala, eta hori, aurreko urteko esperientziatik, eta eten edo modalidade aldaketa horren ondoren, urten bai, ez, aurten ja amuten dau, ja beste ekintza asko normalizatzen edo kakotxartean esan bagik badabitz, eta GUGB apirilan 10ean lasterketa egiteko gogotxu. Zela hartu duzue buelta hauze, 2 urte denbora asko da, bertan lasterketak eta antolatzen ibiltzen zaretenok, voluntario lanetan ibiltzen zarete, eta askori pasako jakie, pandemiaren tarte hau, ez dut esango aitzakia, baina horrek bultzatuta, lasterketa asko bertan bera geratuko diez, sortuko diez beste batzuk berrixak, zeuei, kompromiso, izen be, dorsalak jentiak gordeta zituen, baina bere egunean diru guztia itzuli inzauien, zentzu hortan ezauketzuen kompromisorik inokin bez, beste batzuk egongo diez derrigortuta antolatzera, zeuei kosta duen jatzu erabakisa hartzia, zer egingo dugu, bueltatu ingo gara, ero Arrasate udalaitz hemen geratzen da? Bai, ez, gainera, esango dut, elkarrizketa jarraiak ziren, hor bai etenak egon die, konfinamentu garaian lehentasun, burutuetan lasterketa horren ejerzizioa be itxi behar izen ginen, eta azalpenak eman behar zen lekutan, eta gero, gure artean bentsat lantaldean beti presente egon da nahi bat izan da, ez da izen, nik uste dut inen burutik ez dela pentsa pasau. Nesta egoerak zailak izan ez, bertan bere iztia edo... Eta zentzu hortan hori izaten dutena gogotxu eta hori, formula sarrekin behar bada eta hori da egoleoko desira ez, errepikatzia, baina taldea bera indartuta. Formula sarrak esaten dozunean, esan gurozu, nobedaderik ez dau, helburua da 2019an ingeuen lasterketia osterabe egin ahal izatea, ez? Eta horretxekin konformatzen gara eta ez da gutxi. Bai, hori da. Eta hori jarri dugu helburu bezala, ez? 2022 hortan, lehengo irudi zarrak berreskuratzeko edo replikatzeko gai garen, ez? Bentsete proposamen batin, udalatx, bezaide, Arrasateko ingurutaz gozatzeko egun hortan. Irteera eta helmuga izan deixela plazan, eta ez kanpoko industrialdere baten, ero urrunduta, ez plazan izan deixela. Printzipioz bai, eta gero, esango dut, zabalik, eta moldaketak behar badie, baldintzak edo protokoloak ala egintzen dagoelako, moldatuko ditugu, lasterketan gora berak. Hori da beste kontu bat, eske, urtarrilean gaz eta ez dakigu apirilean zein izango da egoeria. Ez hemen gauzak hilabetetik bestera desente aldatzen dilako. Bai. Baina, esaten dutena, beste kilol batzutako jardunak, asteburukoak eta beste batzuk ondiok handazen igual mermatuta, baina guk esperientzia baduko, gaina formula dugu, izena mutiak ja zabaltzen die, eta hori izango da gure xedia, helburua edo... Izen ematiak, azaldu irezu apurtxo bat zein dan egoeria, zehoker espaldiman nabil, azkenengo edizinoko izen ematia, gero gauzatu etzana, baina izen ematia errespetau egingo dozu eta hor lehentasun batzuk markatu dituzue. Bai, 2008an pena hondiz bertan bere etxi behar izan ginen, ulertzen dut, danok ulertzen ginen, lehentasunak zentzu ziren eta bestelakoak, eta gero gainera
konfinamentu etorri zen, eta alabeharrez, esan guren, behartuta gongo ginaken egoera baten gingo zen, baina bueno, bere egunean bai hartu ginen erabaki horrek, ez? Diru itzuli, ez ginulako inolongo konpromisuri nahi lasterkari ekin, eta horrek sekarren danakin, baina bueno, bai erabaki ginen, gauzatuko zen urte horretan, guk uste ginen 21 izango zela, baina bueno, 2 urten bueltan hemen gaz, zela baiteko lehentasuna edo ezoiko prozedura bat ezarri, behintzet han bertan, apirila hartan parte hartu behar zabienek, berriro nahi badaue, aukera izeteko, ez? Eta holaxe zehaztu dugu. Web horrian eta gure zazeletan sare sozialetan nolan azaldu dugu, eta nola baiteko lehentasun... Orduan dorsala zeukienak, oin lehentasuna daukie izen ematerako orduan. Hori da. Eta ondoren, jentia atzera botatzen baldin bada, utzuniak geratzen baldin badiez, horreik sosketara atarako dituzue, ero zehazmo da? Hori da. Gero jarriko dugu ohiko prozedura bat, ez dela izango ohiko edo orain arte eraman dugun bezalakoa, dana iaia zaleke prozedura dana alteratzen dugula, baina ez ohiko baten ondoren ohiko prozedura bat edo gainontzeko danek okiko daukera, utzi geratu dien edo dorsali balego, izena muteko, ez? Eta hor beste izena muteko tarte bat zabaldu dugu eta sosketa bat gauzatuko da. Pasatzen dena da, oindala 2 urte, maila oso nian, korrika zebitzien asko eta asko, gaur egun, 2 urte pasau dira eta bate daki ia korrika etxen da bien, mendira joaten dien, ero padelian pasatzen dituzten euren tarte libriak, hor desenteko aldaketak egon lehikie, eta oin 2 urte galdetuko banotzun zeintzu die favorituak aurtengo lasterketara begira, gutxi gora bera jakin bagekigun, ez? Gentian undinora zebilen. Oin? Bai, pista gutxi eta gori asko aldatuta. Kirol jardueran eta dinamika batzuk mantendu ditunak, nik uste lasterketa iteko bezala gongo dela, edo. Baina, guk geuk egia esan da, aurreikuspenik ez dugu egin. Bai errespetau eta beregunean erabakitako hori, bai guregu gaina onlan planteau, eta gero ikusiko dugu. Esan nahi dut, iteko gai ez, igual ingo dagoena da motetxeago, edo batzuk askarrago, edo danadalakoa, baina, izaera popularra daukon lasterketa bada, eta horri hiltzen dut zau, eta bai animatzen ditugu danak, behintzet iteko gai edo uste badago da zela, izena muteko. Askok, pandemia sasoi honetan entzun izen duten gauza bada, ez? Taldeko kiroletatik jentia urrundu egindala bakarkako kiroletara, ez? Izan txirrindularitza, izan mendian korrika astera, ez dakit zuek olakorik sumatu dozuen, ikusi dozuen, geldialdia honen ostian mendilasterketak indartuta bueltatuko diezen, kirol taldean egiten dien kirolen kontura, ero horren lepotik, ala ze ikusten dozue, ze igartzen dozue zuek? Bai, ez dakit, nolabait behartuta ere egon gare, bakarrik itera kirola. Eta guk somatzen duguna, eta bai sare sozial bidez, edo dukun kanaletatik, eta baitxa kalian behi gartzen duguna da, dagoela lasterketa gogua. Ez dakidan, baitxa edo bertan, bolondresak, edo animatzeko, edo baita parte hartzeko. Bai, normaltasun gogua. Bai, hori da zomo duguna. Gero, iaia joerari dauen talde, izaera auki dauen kiroletik norbanakora edo, hor joerak igual beti eman die edo, edo danetik egongo da. Baina hori baino guk ikertzen duguna da lasterketa gogoa. Dagoela, eta gure lehenak, baina... Eta lasterketa antolatzeko, imaginatzen dut azizaretela ate joka, besliak diez, lehentasuna eukitzen da bienetako batzuk, izen behuren laguntzari esker, baitxa antolatu alizaten duzue arrezate udalatx, zein izan da erantzuna? Bai, zentzu hortan, 2008tik, martxotik, eta gaur arte esker mesua besteik ez dauku. Babesle, laguntzaile, eta baitxa esan duten bezala bolondresei eta beste euren harreragatik. Bai, beregunean hartu behar izan ginen erabakiagatik eta euren ulermenagatik, eta baitxa oin bez. Fangarenean berriro ate joka, eta ez hori bakarrik, nun aurreko urteko 2008 bateko modalidade virtual honetan zelako harrera ukizabien, nun formula bera nahiko xelebrea izan zitzekeen, baina, apirila osoan parte hartzeko aukera gonzan, astero sarixak banatu ziren laguntzaile eta babesliek lagunduta, eta zentzu hortan, bide lagun oso fidela dukugula, eta hortaz arro eta oso eskertuta. Oso ondo, Ganiz Lasa, apirilaren 10an ikusiko dugu elkar, ia aurtengoa
behintzat 2019koa besteko ona dan. Hori da.